Venga, Mikel, etorri da, oso pasa dela. Ez daki ba nik Aitor, Seguro altzaude ideia ona dela. Hau da, aurtengo mozorroa fijo. Venga, banoa. Animatzen naiz, venga, animatu naiz, fuera. Shakira eta Bizarrap, hau da, aurtengo mozorroa izarra. Ez dakit horrela izango den, Aitor. Honena izango da, kanpoan galdetzea. Ea jendeak zer esaten duen. Joango gara? Bai. Venga, ba. Bizarrap, Shakira, mozorroak, bai, agian izan dira. Here you go, way too fast. No slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening. Begira, Mikel, hau da, jaiak denta. Bai? Hemen mozorro pila daude. Ze ongi. Eta hemengo jabeak gaina, aguizinek esango dugu, ziren aurtengo mozorroa. Falta sana. Aizu, Agustin, zenbat urte daramazue zuek hemen mozorroak saltzen? 2005 hasi ginen, pentsa. 17, 18 urte. Aurten zer moduz, zen da gehien salduren mozorroa? Aurten oso ondo goaz. Gehien bat oain bazken pelikula direla eta Mirklus eta hori. Hori modak izaten dira, ezta? Bai, modoak, pelikula batek, beti igual markatzen du linea bat, edo ez? Spiderman, Spiderman. Eta mundu guziak Spiderman. Hasi zinetenean eta orain tendentzia gauzak asko aldatu aldira. Segun ez, beti daude batzuk oso direnak betikoak, ez? Direnak, piratak eta... Pirata, indioak, payasok... Tendentzia horiek beti horrengo dira. Gogoratzen duzu horrela bat bun izugarria izan duzuna, eta zu harrituta. Igual, kalamarren azkena. El juego del calamar, esaten duzu. Hoi izan zen, dela urte... Moda jarri izan. Bueno, Agustin, placer bat izan da. Bueno, Aitor, muxo handi bat. Aio, Agustin, aio. Nos egito los aldean. Bai, guaitxe guaz. Aio! Zer izango da aurtengo mozorro izarra? Gurea. Zo, cuidado, gurea. Aerobik, baina 80. hamarkadako. Ose polita. Ba, Irulegiko eskua adibidez. Ah, begira. Oso Isabel. Erregina. Posible da? Kontenedori buruz. Kontenedori buruz? Bai. Mozorratzea oso ona da? Shakira Pique. Cuidao, edo Shakira Bizarrap. Zertaz mozorratuko zatzea aurten? Ni ganen de Punky. De Punky. Jugoaz de Barrakas. Bere. Hoxe, antzongo txando gorritzu nahi baita, eta Bai. hola. Gu Kleopatra taz jantzeko gaurten. Kleopatra. Erromako Kleopatra. Egipcio, vale, guay. De Minions. Oso polita de Minions. Qué guay. Taxis. Zer behar du mozorro batek onda izateko? Sormena, bai. Ba, Tolosa Agustin bakarra izatea. Ara? Ba, nik uste dut, ondo pasatzea eta paperan ongi sartzea. Bai. Originala jadea. Etxean egina. Zein da mozorro txarra baten adibidea? Niretzako ez dana mozorrotuta etortzen. Oso ongi. Pirata. Ez zaizu gustatzen. Bai, pirata. Edo militares. Pijaman juten dien hori. Bai, pijama hori oso erraxa da. Horregatik. Zuk asmatzen duzu nortzu garen? Lady Gaga eta rapero bat edo... Bueno, bai. Ai, Shakira eta bestia! Está pa tipos como tú. Horrela bestuta. Begira, horrela Belén Esteban. Horrela Shakira. Ez duzu asmatu. Bira, hemen honak arri behar da poza. Momentu ona pasatzeko espiritua. Ze ona. Bronkaik ez. Oso Ean ongi. bali batzu, ean baino burukin. Eta bortxaketak ez, mesedez. Ez. Bueno, Aitor. Azkenen ikusten duzu, hemen garrantzitsuna da, parranda botzea, ongi pasatzea, eta jende guztia mozorratzen da. Eta berdin da zertaz, ongi pasatzea, hoixe da importantena. Bai, ala de, hau da fijo aurtengo inotetako mozorroa. Bai, Bizarrap eta Shakira, ni ere zurekin nago, seguro. Pega! Aitor, ensaiatuko dugu? Ba. Venga, y una loba como yo no está pa tipos como tú. Pa tipos como tú.